Bideo honetan puntu bidezko soldadura makina nola erabili azalduko dugu. Lehenengo eta behin, uraren kanila irekiko dugu. Hemen dago. Eta irekita jarriko dugu. Irekita, itxita. Ondoren, haizearen tuboa haize toman engantzatuko dugu. Horrela. Ondoren, etengailua piztuko dugu eta presioa gutxi gora bera 5 barretan dagoela konprobatuko dugu. Intentsitate eta balore egokiak aukeratuko ditugu hemengo taularen arabera. Guk milimetro bat eta erdiko xafla bat soldatu nahi badugu, intentsitatea 13 jarriko dugu eta denbora 75. Hona etorri, intentsitatea 13 jarri eta denbora 75. Eta ondoren konmutadorea 2 posizio dauzka. Goikoa marratxo onda hau daukana soldatzeko da, uina ez daukana posizionatzeko bakarrik. Orduan, hartuko ditugu gure xaflak eta soldatzeko lekuan jarriko ditugu. Eta posizionatzeko moduan daukagunez, bakarrik elektrodoak juntatuko ditugu, guk nahi dugun posizioan dagoela ziurtatzeko. Behin hori ziurtatu dugunean, etengailua soldatzeko posizioan jarriko dugu eta gure xaflak soldatuko ditugu. Puntu bat, puntu bat, eta ja soldatuta daude. Orain, makina nola itzali ikusiko dugu. Ur kanila itxi behar dugu lehenik eta etengailu orokorra deskonektatu. Beraz, ur kanila itxiko dugu eta etengailu orokorra deskonektatu. Ondoren, etengailu hau gerturatze posizioan jarriko dugu eta makina ingurua garbituko dugu aurkitu dugun bezala txukun usteko. Hau izan da dena.